Kaixo, tangiterri beste igande batez, beste bideo berri batea. Gaurkon, nator beste, ranking ez da ranking, baina da, enumerazio bideo batekin diala, pertsona batek eukiditzazken 10 red flag eta a toda costa ekidin behar diteunak. Ze gaur egun, irutzait oso garrantzitsua dela, jendea identifikatzen aurreko bideo esaten niri buruzko horretan gauzetan, esaten argita garbi, daukatela radar bat jendean izarak eta detektatzeko. Daukat ezkuduko habilidade bat, eta da, pertsonak nolako dian eta pertsonan izaera detektatzetela, ezagutu bezain pronto, eta oso gutxitan jaiatzen. Oso radar ganokat pertsonak analizatzeko eta jakiteko ze izaera mota daukaten. Eta nire ustez dira klabea, edo igualez hainbeste nolako ze izaera daukaten bezik eta hainbat jarrera mota identifikatzen jakin behar deu, eta nire ustez, oain ingoiten zerren dautan agertzean jarrerak edo jokatzeko moduk, inberdiak gure ingurutikan ekidin. Bai, gure lagunetan, gure bikotetan, gure ingurun, olako jarrerak nire ustez, inberko diak ekidin. Eta olako norberen badao, bat, edo behakin harremanetan jarri eta kontatu, barkatu opasatzeit, edo zuzenen esan, agur, txau, punch. Orduan, oazen hasta bideokin. Lehenengoa da, ez duela bere errua inoiz asumitzen. Hau da, zehose gertatua, baina inoiz ez da bere errua. Beti errua da bestena. Eta errua bestena ez baldin bada, eta bere baldin bada, beti dauka itzaki bat. Eske hau, eske bestea, eske ezakitze, eske bakitze, ez. Errua da zurea, eta punto. Osa benetan, eta hor, guk jakin behar deu, errua nerea da, barkatu, ezakitze, asumitzet, edo zein behar konpontzeko, dana delakoa, baino asumitu behar deu, errua nerea da, eta jazta, eta zurea daren, zurea da. Eta ez behar maztu asumitzen, eta beti eskusak indebiltzan pertsona horiek, eta beti beste dia, beste, kontuz pertsona horiekin. Bi, oso kontrolatzailea da. Denbora guzti nahi da, eta zenekin gatuzea, eta zenekin ez, eta zenekin ez izketan, eta zenekin ez, eta ze iziten noain, eta ze ez, eta ze ba, eta denbora guztien kontrolatzen eta dena jakin duten pertsona horiekin, kontuz. Ze azkenen da jarrera bat zerotat diatorrena, eta jarrera bat oso kontrolatzailea, en plan, abusibo ez nahi en plan, kari, lasai, naiz zurea bakarri bai, osanik bizitza bat daukat, alor baten zutenik koinzitzen nire bizitza, baina beste bizitza oso bat daukat, zukin partekatzea ez dutena, pertsona altzukin zirkulo gehiago partekatzea, eta beste altzukin ez, baina horrek ez du esan nahi, dena jakin bazunik, edo, kalma, eta ez bande baki kontrolatzen hoi, eta da, balga da redundantzia oso kontrolatzailea, kontuz. Hiru, sentitzezuna ez du balion jartzen inoiz. Hau da, noiz dit kontatzea bezu zoze, o hola sentitzen ez, esate dizu, ze esageratua zean, ezakitze, hoi, aizea, esageratzen aizea, mesedez, ez, edo esaten zure mozio horiek, lasai, baina zipestatuko okerrago daude, o gutxitu ditumen zure mozioak, eske nahi bitaz pasatzen, holako pertsonakin beta kontuz. Ez dakite entzuten eta empatia falta bat dago hor, en plan, kari, hain ez emozioak kontatzen, izan ditekela poza baita, baina kontuz pertsonakin baita. Emozioi balioak entzeien pertsonakin, kontuz baita. Lau, ez dituz zure mugak errespetatzen, eta hau da, basiko bat. Pertsona horrek baldin bakinen, lehenengo aldiz, ulertzeko, baina zuk esan dizu, honek ez dizgraziain, komentarionik ez dizgraziain, edo hau ez gustatzen ditzunen, edo plana gotzea gustatzen, eta pertsona horrek segitzeu, plana bingo deu, komentario botatzizu, baina ez da behin, eta beste behin, eta behin eta berriro. Pertsona horrek ez dakizki zure mugak irakurtzen, eta zuk esan baldin bezkio zuia gainea, eta gomendikan pasatzen jarretzea muga horiek, bat, konversazio zuriatuki, bi, zure horretatik kanpoa erabat baita, da red flag bat, erraldoia. Bost, kombinazioen bakarrik agertzea da. Hau da, pertsona klase bat dala pixkat, erle bat bezala, ez? Ibitzara loretik lorea, eta inoiz ez dago, baina derrepente badago, ez?
de repente bakarrik gehatua bere bikoteakin, o bere betiko kuadrillakin, o danadalakokin, dagoa full, da bakarrik gatzen momentun, eta zure, de repente, bere kontaktutan zua gertzea. Aiba! Edo, zehoze behau, eta behar hoi zuk asitzeu gazu, edo, eta zure gana etortzea. Pertsona horiek, nire etxaintzela aprobetxategiz, kontu zaita. Horiek, fuera, bizatikan, eski directamente, baizin dut gehatu, hau ez daukatutzako, eta jazta, zuen bizatikan, Ken du, osea, ez. Benetan harreman bande bazuekinekin, kurratu, baino ez zibili hemen, bestekin, da nire bigarren platera, edo nire bakarrik behazunako. Horiek emeta, fuera. Atea ireki eta kanpotik izteko. 6. Gaslighting iteizu. Zer da gaslightinga? Esateizu, ez, hoi ezan nola izan, goazezuna, ez da hola, gezurretan aiztea, sentezuna ez da, sentezuna gezurra da, osea, nik daukat arrazoia, eta ez, hoi ezan nola pasa, gezurretan aiztea, nik egin hoi esan, hola, eta benetan esan zizun, eta holako pertsonakin, gaslighting egitean pertsonakin, kontuz, edo esatea zuten en plan, erotuta zaude, ezakitze eta manipulatzen saiatzea, zu pentsatzeko benetan, zu sinisteko benetan erotuta zaudela eta benetan zuk etzen nula zeuzein, edo beak pertsonak ez duzula zeuze txarrain, benetan itzizunen. Kontuz pertsona mota hoiekin, osea, #warning, pertsona horiek eskez da hitzein, Atea irekita eta desfilando denak. Hola, zuzenen, osea, dudatu gabe. Zalantzak ingabe. 7. Zure amets eta helburuz parreiteu. Beti da, daukazu zuze burun da, ni paitze zulertuko goi, osea, ze txori buru, osea, ze txori zu burun, osea, kendo burudikan ja, osea, ze esetezu baino, vamos a ver, osea, edo, aiatu za proiektu egaratzea, zure nahi edo helburu betetzea, eta ez du abesten en plan, emanaldi bat sortu zula ez da gertzen, kontzertu daukazula ez da gertzen, jo que se, edo ze gauza, eta ez da hola hor, pertsona horiekin, zuken barra duzun bakarri behintzako eta behin zuzako zan bodon behar, eta zaten bazaitu babestu behar, ate irekita beste batzuk, ate irekitzea jona, eta desfilando. Osea, era bat, Mesedez. 8. Besten aurren kritikatu eta gaizki utzi zaitu. Pribatu nien behar nien plan, hau ez gustatu edo txiste batzuk interno dianak eta jazta gure arten, edo danadalakoa, beharren pribatun, iteitu publikoan beste nauden zur ridikulizatzeko, beha ondo gehatzeko, beha zure gainetik gehatzeko, pertsonekin baita, kontuz, red flag erraldi bat baita hau, kontuz. 9. Gezurrak, osea, ez zindez gezurrakin, eta gezurtian pertsonekin, eskiz da bakarrik gezurtik, da, ez dute egia esaten, edo da gezurra esateu, gauzak omititute ditu, behaien errelatoa behaien alde juteko, edo zuzenen itituna da gauzak exageratu. Pertsona hauekin, osea, nik gezurrekin izan, gezurra da, nire ustez, norbaitek intzaken gauza aukerrena. Gezurrak esatea denbora guztin beha ondo gehatzeko, errelatoa bere alde gehatzeko, osea, denbora guztin gezurra. Kontuz, pertsona klausunekin baita. Kontuz. Eta azkenik, niri buruzko 50 gauzetan esan duen bezala, 10. Biktimismoa. Biktimismoa gorrotoet. Ez zait bat gustatzen biktima paperakin bizian pertsonak jarrera. Ez zindet biktima paperakin bizian jendea denbora guztin, egitea pobresitos, eta arreta behar du denbora guztin, eta denbora guztin bazu behaien gainen, eta lagundu behaiezu, eta denbora guztin horren bazu, eta hor, eta pena, eta ez diak buk lortetik atatzen, eta errua beti bestena da, eta beti behaiek isexok, eta porrozito. Pertsona horiekin, kontuz. Ez dut esaten gure ustetik bota behar diteunik beste kasu batzutan bezala, hauekin hitzeitea dago, eta nire ustez hitzeitea dago, plan, gauza dituzait, hau pixkat, aizeagula, dekontrol juten, ulertzen momentu baten gaizke sentitzea, baina puntu bate arte, ezakitze, osea, gauzak hitzeitea daude nire ustez, Baina baita kontuz, red flag handi bat da biktimismoa. Eta honean jo bideo hau, komentatu zuentzako zer red flag joan daitezken, edo ados zabeten ere red flagakin edo ez, edo danadalakoak komentatu lasai, eta hoxe, arpidetu, kanpaia aktibatu, like eman, partekatu, ez da gila zera josan, osea, bai, importante, azpi sare soziala jarrita daude, así que sare sozialetan baita bitxeatu,
eta blog bat egongoa segurazkina asteazkenen, denbora mate bait, eta hurrengo igandean ikusko gara berriz, así que, agur!